Eta orduan apaizak zian, Don Meliton, ze parrokua, eta Don Joaquin, koajutoria. Bi izate zen beti altzan elizan, bi apaiz. Parrokua eta koajutoria. Parrokua bizitzezan, elizan, elizako txiortan, beak izien zuen, elizazun, eta hor bizitzezan, be arreba eta hilo baki bizitzezien, orduan, etzan zen. Eta beste koajutoria berriz aizpuritxon, bizitzezan. Don Joaquin izan ezun, eta geho ondoren guak, geho hau izango txuten lemezi. Hoi, lemeziko hoi, horiek zien, horiek bilak. Eta horiek orduan ingen komunitioa galdetu nazu, pues komunitioko garatian, Don Joaquin hile zan, ni komunitioa inuneako, Don Joaquin izan, eta orduan etorri zan, ni komunitioa inun garaien, urtirtan, Don Jose Maria Mujica. Eta harrek asko zeintzun eliza, Don Jose Maria Mujica. Jarrizun koro bat, oso ona. Mutileak tipliak zitun, kuadrila handia, eta tipliak eta zuen beste gazte jendia zuen, mutilak, orduan emakumeak nola izan ametitzen koru, eta bakizu, emakumeak aparte izatek ginen gizan egin handikan, gizonak aurrian jartzen ziren elizan, eta gubatzien. Leku desberdinetan beti. Desberdin, bai. Aurrian bankuan zeak, eta guziletan atzien. Bankuen atzetik emakumeentzako. Ezer lekuak ere desberdinak. Ezertzeko lekuak, bankuak gizonentzako. Eta zilak. Aulkiak edo zilak. Bai, emakumeentzako zilak. Baina zilak ziren, ihertzeko gaizki, bajo. Eta, hola, zan, dena aparte itezan. Orduan zen arremaztiakun, eta onduan, nada. Zer, jarri bihatzen gizonak bankutan, eta handiriek aparte. Dena hola zan, orduan. Eta gizonetzako zan bezteriz, korua. Aurrian bazien banko batzuk gizonetzako, baina gentziok korua. Eta koruan, koro bat, eta gero koru, oa izauzezu altzakua, beko korua gizonetzako, eta goiko korua kantori gintzako. Eta Don Jose Maria horrek intzun hemen koro bat, oso ona. Korua oso ona. Tipliake osorak zitun. Eta, zeake bai, bere anatjare, zian apaiza horrek zitun, beste bila nahi, bere segidakuak, apaizak segidakuak, eta biak atxake denak abotz honeko zian, oso bosa honeko apaiza zan, zegoen bai, anatjare oso, bi anatjake oso bosa honeko zian. Eta irurak, eta gero izatezan hemen, listako zean, zerora eta sakristaua. Nola, goiko txebaini botaute, ondoko atxiua, zerora txia zan. Eta horri bizez ezan zerora, oie zian Elizaldez, guzti txutxu, oai miren otai nola horren amata, horkua dien. Martillun guak, berez, martillunen jaiuak, goiko txean zian martillun gua zan, zeade, Josepa eta ama, martillun gua zan. Eta Josepa eta aita zan, ayuntamentuko sekretariua. Eta hor, oiak eskondu zian, eta hor bizitze zian. Eta oiak bakizu, zeak, Josepak eta oiak zian oiake, zenbat anatiak, zenbat zian, bat, segundo, Jose, eta Xanti. Irua nahi, eta iru neska zian oiak ezei. Bat, fraile juntzan eta bestea monja. Bi zen anaietatik. Eta anaizar, oiak izuden, abotzak inaginan kantoriak, oiak oso zeak. Gero peloteiak, pelotan hola fari mazien festak eta zianeak partiduak eta jokatzen zutenak, oiak mutilo oiak zian. Eta beste oain zetute zeroaren semina zian, oiak bi aizpa eta anai bat. Eta anaiak oso bosa honazun, eta horrek ematen zuen azken, aitemezi aita zen organista eta dena elizan. Organista eta beak ematen zuen mesa, orduan bakizu. Orduan, etzan, jendiei beida iten mesak, bakarrik aldarea beida ite zituzten, baina sakristagoa beti bilari zetez eta monagin joare bai.
eta beha kontestatzen zioten monagiluak, eta sakristauak askotan zituzun, beha bakarrik, koruan, makina bihar kantatu zunar mesa, sakristauak bakarrik. Guazan beha organua jo eta beha kantatu, eta geusemiare etorri zen berdin. Harrek organu jotzezun, eta kantatu beha, oendik ana eta bi boza behezun, eta oso ondo. Hau itzian arte, pues ora izan duzan, gero zan beste zara bat, organista bestiak, haiek jontzianeko, klaro. Gero erizan segituzun, anaia, gero eskondu zan, baina erizan beste zara bat izan duzan, gero luzaran buru izan duzan gero, zera, uare, ayuntamentuko zera zan. Ayuntamentuan lan ituzuna. Ez que ayuntamentuan eta zerien hor jendia kanbiatu ba, nintzanetik anonea asko. Bai, pentsazazio Franko denboan eta hor jende asko kanbiatu. Baina bizitu duen arte horiek segitu dute.